Ariketa honetan, esaten dana da, kadmio fosfatoaren disolbagarritasunaren balioa, dala 1,2 bideramar /-7 mol litroko. Beraz, zuzenean, ezagutzen duguna da, zein dan disolbagarritasuna. Dala, 1,2 bideramar /-7 mol litroko. Hau da, hori da, kadmio fosfatoaren kontzentrazio maksimoa era disolbatuan egon daitekena. Litro bakoitzean egon daiteken kontzentrazio maksimoa. Eskatzen dabe, eta horretator hemen galdera, ia zenbat gramo, gatza horren zenbat gramo, dauden 1,3 litro disoluziotan. Zenbat gramo dauden disolbatuta, suposatzen dugu, disoluzio azetu bat dara. Gehienez, zenbat gramo disolbatzen diren 1,3 litro disoluziotan. Oso erreza da, proportzionaltasun ero hiruko erregela batekin ere egin dezakegu. Hemen daukagun datuak, esaten da bena da, litro disoluzio baten, disolbatzen direla 1,2 bideramar /-7 mol, gatzarenak, 1,3 litrotan, zenbat egongo diren disolbatuta, izango da X. Beraz, 1,2 bideramar /-7 bider 1,3 egin behar dugu. Hau da, kolorez aldatu dut, nahi barik. 1,56 bideramar /-3 mol. Baina galdera ikusten duzu gramotan jakin nahi dela, ia zenbat gramo. Horrek molak, gramotan adierazteko, erabiliko dugu, goian, hasi aurretik, ipinita egondan datu hori, 527,14 gramo moleko. Masa molarra egonda kalkulatuta. Eta emaitza da 8,22 bideramar /-5 gramo. Hori da, lehenengo galdera. Zenbat gramo gatz disolbatzen diren 1,3 litrotan. Eta bigarren galdera da disolbagarritasun biderkadura ikusten duzu. Hau da, KS. Hemen KS eskatzen da. KS kalkulatzen dugu, beti esaten duguna da, egin behar duguna, zein dan disolbagarritasun biderkadura. Disolbagarritasun oreka. Eta disolbagarritasun oreka behin idatzita, idatziko dugu disolbagarritasun biderkadura. Disolbagarritasun oreka da kadmio fosfatoa, disolbatu barik dagoena, orekan egongo dela disolbatutako kadmio fosfatoarekin. Hemen ikusten duzu valentziak kadmio fosfatoarena dala 2 plus, eta fosfatoarena -3. Eta ondo doitzen badugu, ekuiko dugu hemen 2 bat, eta hemen 3 bat ipintzeko. Orduan horrek dira uretan eta uretan. Hau da, gatz disolbatua. Ekuiko dugun gatz disolbatua kadmio fosfato disolbatua. Oreka honek, oreka guztiekin egiten dugu moduan, bere oreka konstantea du. Eta oreka horreri deitzen jako disolbagarritasun biderkadura. Hemen berriru, eta hemen berbi ipinez. Oreka konstante bata. Baina, zer ordezkatuko dugu hemen? Honek dira kontzentrazio maksimoak uretan egon daitezkeenak. Eta guk lehen esan dugu S dala kadmio fosfato disolbatuaren kontzentrazio maksimoa.
Bueno, zer esan dezakegu kadmioaren kontzentrazioari buruz? Kadmioaren kontzentrazio maksimoa guretan zein izango da? Eseren hirukoitza. Ze ikusten duzu formulan, hemen hiru kadmio dagozela kadmio fosfato molekula bakoitzeko. Eta 2 fosfato. Beraz, fosfatoaren kontzentrazioa izango da 2S. Kontuz, hemen ez dozu ezer jarri behar. Ez dozu eskarraturik, ez ezer jarri behar. Hori da, KS adierazpenean sartzen dugunean. Beraz, argitu nahi dut hori. Eta KS, orduan, idatzi dugun KS hori geratzen da. Hona gatoz, ipintzen dugu kadmioaren kontzentrazioa 3S ber 3 eta fosfatoarena 2S ber 2. Hemen geratzen dana da 27 bider 4 108 S ber 5. Zein da galdera? Ia zein dan disolbagarritasunaren balioa? Jarraitzen dugu, seguk S ezagutzen dugu. Orduan, hemen ipintzen dugu, S, lehin hasieran emondako datua da, 10 ber minus 7, egin ariketa guztietan eragiketa kalkulagailuarekin. Orduan, hemen ez fidatu, gero azterketetan gertatzen dira zalantzak eta kalkulagailua ez dugu ondo erabiltzen. Hemen emaitza da 2,69 bider 10 ber minus 33. Usten duzu oso zenbaki txikia. Hori gertatzen da, gatz disolbagarritasun txikiko gatz hauekin, disolbagaitza diren gatzekin. Agur.